Haupa, arratsaldeon asteari behar bezala ekiteko, naturaz inguratuta etorriko gara gaur. Bai, baldakizue ze zuhaitz mota den hauxe, kolore bereziak baditu, askotan ez zenuten ikusiko, akaso, gure inguruan ez delako oso ohikoa, Paulounia izena du, eta lore eder hoietaz gain badu egurra oso ona dena eta zertarako erabiltzen da? Besteak beste, surferako taulak egiteko. Ze bai, bada surflarien artean ere jasangarritasunaren aldeko mugimendu bat. Nolabait ere naturarekin uztartuz, naturarekin harreman itxian egin behar dela surfa eta horregatik taulak ere alakoak erabiltzen dituzte, egurrezkoak, horretaz ere badaki gure gonbidatuetako batek, ze uraren azalean, hortxe dantzan ibiltzen direnez, uraren azalaz egin du berak alako pelikula dotore bat. Eta uretan ez, baina gure basoetan, hortxe ibiltzen dira ere, ziraunak. Itxuak omen dira, baina ikusmira ere izango du, gaurko ziraunak ikusteko habilidadea ere baduelako, eta jakin badaki, trabak gainditu, eta aurrera egiten, eta bidea hasi berri duen honetan gaurko ziraunak, bide horren gainean ere, ariko gara. Eta kontu zibili behar dugu, ze matxismoa ere batzuetan, suge hoien gixakoa da. Konturatu garen erako, kosk egin digu eta gero komeriak. Horretarako, pozoin horrentzat antidoto berena zein den feminismoa. Eta horrela bakarrik lortuko dugu berdintasuna. Eta munduaren aurrean ze itxura eman nahi dugun, berdintxu aritu nahi baldin badugu, horretarako edo horretaz gogoeta egiteko jardunaldiak ere izango ditugu datorren astean Donostian. Horixe beraz gure gaurko eskaintza. Aurrena, Ziraun taldekoak etorriko zaizkigu, Gernikatik zuzenean eta beraiekin ariko gara, oraintxe argitaratu berri duten singelaren gainean. Gerora, Paula Odriozola edo bestela esan da, Pauloski etorriko zaigu, berak egiten dituelako surfaren gaineko pelikula dotore hoiek, eta gerora, tapuntukoak etorriko zaizkigu, nortasuna sarean izeneko jardunaldi hoien gainean aritzeko, aurten esan bezala, berdintasuna jomugan jarrita. Gogoratu guere sarean bagaudela, non topatuko gaitu zuen, itzokei bekomarra EITB Txiolandian nahi izan ezkero, eta postontzira idatzi eta berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta uretan ariko garenez, badakizue musikan ere zorionez, eta gaur ere entzungo dugu emakumea hotxik, emakumeak gero eta nagusiago badirela musika munduan, hoietako bat da Izaro, eta berak badu abesti bat uretan izenekoa, bideo horrekin borobilduko dugu gaur atarikoa. Alban bizi, uretan bizi. Ilargiaren indarrarekin dantzatzen dut nik. Ilargiaren indarrarekin. Hauxe komeria aitortuko dizuet. Gu gaurko saiora Ziraun ekarri nahi, eta irratian entzun ez dugu Ziraun bera desegin dela? Hora asko igaro da Ziraun taldea banandu zenetik, eta gaur egun oraindik ez dakit taldekideak zertan diren. Proiektu berririk martxan, kide baten banakako diskari. Egia esateko, ez dugu Gernikako boskoteari buruzko inolako informazio. Bitartean, berrien zain, bizitza baten zirriborroa argitaratu zuten azken abestiarekin geratuko gara. Guk ere hori egin behar dugu. Irratiaren antzera, bereiek argitaratutako lehenengo abesti horrekin, bizitza baten zirriborroarekin utziko zaituztegu, ze zuzenean eta txantxak alde batera utzita, hementxe ditugu Ziraunekoak. Aurrera!
dute. Erabakiak zuzenak izan balira, behin maitatzen nuen aurkirekin balego, ez nengoke betira nera begira, garbitu ezin diren trapuzaren bezero, ederrak izan arren, ez da daramatzan hitzak ekintzen eskoletan, erakusten du bizitza, ederrak izan arren, ez da daramatzan hitzak ekintzen eskoletan, erakusten du bizitza. Noiz baitatzera pausuen bat eman badut, jakin aurrera bi emateko izan dela. Gorrak izan arren, ez da daramatzan hitzak, mingoz aurkitu ditut zoriontasunaren giltzak. Ederrak izan arren, ez da daramatzan hitzak ekintzen eskoletan, erakusten du bizitza. Gorrak izan arren, aizak daramatzan hitzak, mingoz aurkitu ditut zoriontasunaren giltzak. Ederrak izan arren, aizak daramatzan hitzak ekintzen eskoletan, erakusten du bizitza. Ederra, eta hitzak ere ederrak izan arren, haizeak eramaten dituela. Hala dio beraien kantuak, gaur behintzat haizeak ez ditu eramango, hemen entzun ditugulako batzuk, musikaz lagundutakoak, eta orain entzungo ditugu besteak. Izan ere, badakizue, bizitza baten zirriborroa. Zirriborroa da, etorkizuneko bizitza hori oraindik ere marraztu gabe dagoelako eta zirriborroa egin behar delako, nolako bizitza nahi dugun. Orain artekoarena berriz, zirriborroa baino historia izango litzatekelako, eta talde honek historia laburra du, talde gaztea delako, berri xamarra, baina argi dauka bidea luzea nahi duela eta aurretik nora jo nahi duen ere garbi duelako. Gurekin ditugu hortaz guztia zaritzeko Nerea Arrute, Arratsaldeon, zuzer horri abeslari ikusi zaitugu, eta gero taldean berriz, Ibon Bilbao eta Mikel Konde. Darratxailan kabitu ez, eta zuei egokitu zaizue kontutan aritzea, baina aurrena Nerea ezinbesteko galdera da. Neska bat etortzea ezinbestekoa izango zen, guzti hauekin pulamentu pixka bat jartzeko, ezta? Bai. Bai, ez? Ze aipatu du nik talde berria zaretela, 2022an sortuta, baina zuek kasu hontan bazatuzte beste proiektu batetik, eta arek ere animali izena zuen, Belatza. Zer daukazue animaliekin alako obsesio modukoa, edo? Pues ez dakit, azkenien, bueno, gerenik emizi gara eta suposatete animali asko ikusten dugu zela. Natura zaleak edo. Natura zaleak ere bazarete, Urdaibai ondoan egon da, eta bai, ze, aipatu dugu, ez da, Belatz taldearekin aritutakoak zarete lehendik, baina horri iristen da momentu bat, nun, Belatzek ere bere bukaera, akabera, iristen da unea, eta zalantza. Aurrera egin, talde berri bat egin, talde berriarekin segi, eta hausnarketa horretan zeundetela, erabaki zenuten, aurrera egitea Ziraunekin, ez da? Bai, Belatzea zein gendu zen, Belatzeko zen 5
bat urte, edo kiko bat zengo 6 urte. Da, bueno, justo pandemia dela, eta, bueno, hainbeste oso moden, ba, bueno, azkenien amaitzu zen bera belaz taldien ego ginen danok, bueno, batek itxioan, eta gero ginen, geratu ginen gauzen, zironen gauzen beste laukide, eta ginen horre zalantziga zengo ginen. Bueno, zalantza ez gendu nuki, jarraitzeko zalantzarik ez gendu nuki. Engendun gure artean berba, eta danok egin dune. Bai, dudia izen zania belatzetik jarraitu edo proiektu barri bat sortu. Eta erabaki genuen abotza danez apur bat ezaugarritzuena, abotza aldatu behar zanez, pues, abotza barri bategaz, proiektu barri bat. Bai, ahotsa, alegia, nerearena, argi dago ahotsa melodikoagoa izan dela, lehengoa baino, ez? Zureak ematen diolako beste puntu gozoago bat. Zure ahotsa bai gozoagoa, baina beste hauek berriz gogortu egin direla uste dut, eta musika gogortsuagoa, ez hauek? Bai, ezke gauz pentsetan, soinu gogortzuek eitzeko, da gero abotza suabi hau izetik. Balantza gisa, Bai. ez? Nolait ere kontrapesoa egiteko. Bai. Eta berehala asmatu zen duten nerearekin. Bai, egiz izan. Bueno, akademiatik ez da. Bai, musika akademiatik ezetu genduen, bertako konbatatik eta ezetu genduen. Bai, afari baten, zetu Afari batean, proiektu horrenak ala inguratzen ez, Bueno, batean akademiako inguruan afari sortzen dira. baten. Zetu negan ibon, da esan izten abeslari bat egon zirela topetan. Da, nik esan egan deuna, horranua. Bai, ze gainera uste dut Iboni kontra egitea zaila dela. Mikel, zuk aipatuko jazu, zeberak esango du ez. Baina Ibon uste dut buru gogor xamarra dela. Zeberari buruan jarri zitzaion taldearen izenak zein behar zuen, besteak etzen duten oso gogoko, baina azkenen bere erekin atera. Bai, hori Hori da. da kondaira edo... Bai. Kondaira Bai. eta pixka bat. Kontatzen dugun historiotxo bat da hori, baina bai, esan duzun egize da. Nik uste dut hobe dela Ibonegaz adostasun batera eltzie darik eta erinen heltzen baden adostasun hori hobeto. Bai, bestela, Baina, bueno, izena... Bai, ziraun, hori da, lehen esan dut animaliekiko obsesio bat, baina ez dakit, ba, bizikletan zen biltzatela, paraje dotore horietan, Bai. ziraun atera, tarekin beldurtu beharrean, adetxek piztu. Bai, hori da. Guk ez dugu ensaiatzen Gernikan, ensaiatzen dugu Aulestin, da... Hortik bidea egiten baduzu kotxe asko ez dire pasatzen, baina topa aldo zuzpila bat animali eta topa genuen olako bat, eta esan genuen, ostras, pues ensaioara bideen olako bat agertu bada, igual seinale bat da. Bai. Hori buru gortasune da, apurue, esan enbio eta apurue kondaire eta broma gauden. Baina ondo etortzen da. Hori musikarik behar duzu beti hola kondaira, pixkan mitoa, elikatu, eta Bueno, hori... izenak badeko, nire buru gortasune bada hor kondaira, izenan kondaira horren, baina... Horregatik. Baina ez honek kontetan da modu. Ez, beste bertsioa da, diru laguntza bat eskatu behartzen dutela, taldeak artean izenik ez zeukala, hori be bai. eta izenen bat asmatu behartzen, eta hortxe ez da. Da hor joan izan bai. Bai, Eta eskerrak, Eta eskerrak. Eskerrak bestela honino izen barik egongo ginen. Zenbarik eta abestitza eta hori... Hori ez dela, kosta egiten zaizuelako denen arteko adostasuna lortzea edo. Bueno, edo ez badeko gune hor presina apurete zazierre... Batzutan behar izaten da, ez? Bakarren batek xixiatzea, ala jartzeko. Bai. Baina txatxak aparte egia da, ziraunak ero, bizirautetik ere, biziraunetik ere baduela pixka bat, ez? Eta hori ere badazuen asmoaren borondatea dirazpen bat edo, ez? Bai, urte esan hori jokoe bai hasi geratu. Ikusten etzan entxarra ditzokua. Buru gogorkeria izango zen, txarra izan balitz eta aldare zureak intematu, baina ikusten dut besteak konbentzitu zituztela. Eta hori berra gertatzen da, pentsatzen dut musika eta kontuekin. Ze, karo, bazarete boskote bat, bakoitzak bere aita bere ama izaten du, eta gustuak eta ere alakoak izango ditu, ez? Iturri desberdinetatik edandakoak zarete, edo gutxi gora bera den artean bada... Bueno, ez dakit, danet, osea, musikaldetik esan nahi dozu guztuengatik. Antzekoak deko guz egiz esan. Eta asko eskertzen dugu, pues, azken adinez berdinekoa garen ez danok. Nik ustot behai egon garela kuadrilla ezberdinetan. Ez da batera gabizen oin Ibon Dabitzok, da nik ustot horrek askoa berazten da dela. Orduan, horrein dugu bat musikaldetik, eta gero bakotzan beran nortasunegaz, pues... Bai, bakotzak deko, beran guzta batzuk rock and rolleroa, beste batzuk metaleroa, beste batzuk poperoa, baina punto bat deko, adanok konsiditzen dugune, gu joterako amintzet, gure musike sortzerakoan bat eitzen dugu. Gainera, ekilibrioak egiten ere trebeak zaretelako. Ze, batu behar da, batetik ez da, doinu gogorrak dauzkagu, orain gogorragoak gainera, lehen belatzen eta baino, aipatu dugunaren bidetik, baina gero, estribillo edo melodikoak direnak ere itxaskorrak bai, guztiok geratu eta bi edo hirutan entzun da, ja ikasteko moduan, ez? Abestiarekin orantxe entzun dugunez, ez, Nerea? Bai, bai. Meritoa
beradeko, melodize berak eta dugu. Melodia berak atera aldo, baina hitzak berriz buru gogorrak. Hitzak, hitzak, bueno, buru gogorra da eta da zena hitzak edo, baina... Gure ere bai, buru gogorra askotxo zaudete taldea. Nik gauza bat esan behar dut. Esan. Ibonek mandesten bazie instrumentoena. Da zazten, bueno, nerea melodi bat sortun. Hala, tori, marroia, horri ditzen zaio, marroia pasatzea, Da, intenten eban, da, bueno, ondo urten zen. Ondo urten zen, ez da? Bai, ze esan duzu gainera, Teirtzako zen, gauza berri bat itzi. Musika eta ikasketak eta ere badituzue, ez? Eta bakoitzak ere hori ere aportatzen dut taldean, ez da? Eta igartzen da. Letrak emazen, hartatu zuen moduen, bueno, hemendik agur badareri emazen Mikelo dala lagun bat, bertxauleritz eta buranterak. Hori da, bai, ze hori aipatu behar nuen, ez da, batetik hemen zuzera entzun zaituztegu, baina bideoklipa ere ikusten ari gara, hori ere dotorea geratu zaizue, ez? Eta horre ikusten da atzean badagoela lan bat, gaur egun musika ere begirati sartu behar delako, ez da? Horre egotea nahi baldin badugu, eta single baten helburua hori bada, ez? Aipatu dut talde gaztea zaretela, momentuz garrantzitsua da esatea, hemen gaude, eta bideo horrek ere lagunduko zaitu hortan, ez? Bai. Nahiko argi eukin genduen, ez da, taterako gana besti bat, bideoklip bat eukin behar dugule, jentik ikustarazteko, ikusteko nortzu garen, eta, irudi bat eitzeko taldien irudi bat. Deigarri zaba da. Gaur egun nik uste dute bideo barik ez da zera intera. Estetikoa da izutie. Gentieri ikuste gutxiako. Ez que igual abesti bat ataterakoan bakarrik ez da be hainbeste... Ez dira hainbeste fijetan, da bideoklip bat, bai. Bai, aurpegia jartzea, ez da? Entzun ditut, irratian edo, baina auskalo nolakoa diren, ze estilotan edo, ez? Gero igual hobeto bideoklipez ikusi, hobeto ez ezetu, ez da? Zuk uste? Bueno, baina olako feedback txarrik eta etzen duten izango, normalean, ez? Gernikan esaterako, badakit asteburu honetan bertan, larun batean lekueken erean jotzen dutela. Ederki joan zen, ez da? Bai. Jendetza ganera, bertan faltzeko ituri deko eta ezakit guztara gonginen. Ikusita zuen afarietatik gero nolako proiektuak ateratzen diren, ez? Hau ere afari batetik etorri zela, zegia da, eta uste dut hori ere aipatu behar dela. Gernikan badagoela batetik kultura bat, ez? Eta hor Astrak segurazki ere lan handia egingo zuen, ez? Eta holako sare moduko bat ere bada, bertako talden artean ikusten da anaitasun bat, eta, ez? Bai, beste musika erakunde dauz da horren partetik laguntzi dekogu. Jaialdia bera ere lekuek horren isla izaten da, eta zuek etxean jotzea, ardura ere izango zen, ez? Bai, azkenen, etxean gustora joten da beti, beste lekuetan baino... Batzuetan etxekoak gogorrenak izaten dira, Batzuetan konfiantza dagoen horrekin, baina ez, momentu zaipatu behar da, kritikak eta onak direla, beste, eta badakitu honekin ere bereziki pozik zaudetela, Gasteizko Txosnen banda lehiaketan aukeratuak izan zaretelako, eta gogoratu behar dugu, gaur dela bozka emateko azkeneko eguna. Azkeneko egune, bai. Aprobetxatu kanpaina egiteko, aprobetxatu! Bai, gauz, Gasteizeko txornatan joteko finalera... Zure kamararen bila baldin bat zabiltzura da zurea, Igor. Ikusten zitudan hor lepa horre izuen eta... Ura. Gauz, Gasteizeko txornatan joteko bandan lehiaketan apunte gara, eta gaur da bozkatzeko azken egune, publikoan botoarekin finalera guaz... finalera ez. Ja, bai, finalera... Defendatzen dugu gure proiektuean... Zuzenean 10.000 zen, joteko, eta... Bozkatu Gasteizeko txorna... Politikariek eta bozka eskatutakoan gero trukean zerbait agintzen dute. Agindu beharko duzu. Eta esatu zen, pintxotxo batuk eta tragotxo bat, zira honen... Buru gorra da, baina eskuzabela ere, bai. Nik esan dut biherrien pasta batzuk eroman, ezela, 10.000 zen joten badogun. Así que, ez dait. Publikoari emoteko beste zerbait, ez dakit. Igual kamisetaren bat botaten gu kontra. Guk irabazizkero, hori lehiaketa irabazizkero... Bai, dena hemen materialismoaren aldeko apologiak eta ez dugu egingo. Nik gehiagoari nintzen geotrukean zer eskiniko diozen publiko horri, ben zuzenekora junda, zer topatuko duen zuzeneko hietan. Ez? Hor zer topatuko du, ongi pasatzeko modu bat, dantzarako musikare bada zuena, ez? Eta pixkator olako rollo txori aginduko diozue. Bai, girona da, bero energize bai izbitu ez, da? Hori da, uste gure proposamena izango dara, edo hortik tiretuko dugule, energia purtsu bat, eta ia hori
islatzeko aukeriek egun Gasteizen. Nik uste baiet. Seguru bai. Islatzeko edo transmituteko, ez dakit. Momentuz gainera jendeari heldu zaio, zer badakizuek ere poztu zaretela, ze Top Gaztean ere kiku bat egin zitzaizuen, B-aldeako, Gazteako B-aldeako playlist ofizialean ere sartu zaituzte. Orduan, bueno, pixkanaka ari zarete, ez da, urrats batzuk ematen, eta... Bai. Bai, lehenengo abesti izeteko, uste dut aukera asko eukigun zela. Hor gero horrek badakizu zela daukan nerea. Behin lehenengoa ja goitik hasita, gero gora egitea, atzera egiterik ez dagoela, bera egiterik ez dagoela. Hor berriz bidean beste ziraunen bat edo topatu beharko duzu inspirazioa jasotzeko, edo? Ez, txantxak alde bat erutzita argi dagoena da, ez dela kasualidadez inspirazioa eta izen horrena. Hor geratuko gara, kondaira horrekin, ez du jakingo sekulan benetakoa den edo ez. Baina gero abestin atzen eta bai badagoela lan bat, ez? Eta hor ere, ondo antolatuta izango duzu bakoitzak zer egin, zer aportatu, nola antolatzen zarete. Bai, egiz esan oso pozik gauz. Gugaz oin momentu honetan ez dagoen taldekide batek, kriston lana usteot kriston lana indabela eta gora ipatzie aziri eskerrak emon. Zerre beste gitarristideko etxein bera pedolan estudio txikitxoan monteta eta bilda bera orduek sartzen gure lehenengo grabaketak. Bai, kontzertu beran zapatuen bebai jo genuzen belatzen kanta batzuk, da zondo dauz. Bai, eta hori da, belatzen bertsioekin aritu zarete orain arte, moldatuta, ahots berrira, eta pixkanaka zuen abestiak, propioak ere bai, gaur entzun dugu lehena, baina etorriko dira gehiago. Gero bilduma bat edo beharko dugu ere, ez? Esku artean momentu singela bai, bilduma noizko? Bueno, igual data bat jarri biherko bagenuen, irailerako bat eta bai. Udaberri bukaron joan ez esaten. Udaberri bukaron. A ber, Udarako. Bai, udan kontzertuek, por lo menos, emoteko da abestianak guriek izeteko. Bai, hori da helburua. Bai, ze ondino bateko bakarrik da gauz tiretan beste abesti batzetatik. Bai, bat argitaratute da gero bateko guz beste batzuk kontzertuan joteko gurie, baina bi hiru honino. Ez da uz argitaratute hori. Hori da, haiek entzun nahi dituenak, kontzertuetan izango du aukera, eta bestela ere, bilduma hori ere lehen bailen izaten dugu gure esku artean. Bai, eskerrik asko zorta izan dadila, probestu azkeneko minutua esateko gaur bozka emateko Gasteizko txornen bandan, hor, ea finale izten garen, eta bestela estimatuta dagoela, eta plazer bat izan dela gaur saioa zuekin astea. Eskerrik asko ikukote, eta eskerrik asko ere hortxe atzekaldean geratu diren beste biei. Bai. Estimatuta. Bale, esker. Ez ditarritzen, ez dut uste, prest daudenik. Nola ez? Zin ezagutzeko gogo handia dugu. Gaina, zuk aukeratu baduzu neska aparta izan behar. Ja, aita, baino eski igual ez da momentu egokia. Baina, ontzak izlasa egizona, ni baino nervioso goda. Eski egin. Ba, esan dizuet, nik badaukat penatxo bat. Lehorrekoa izan da, ez dudala surfeatzen ikasi orain arte, eta ez dakit ikasiko duan, honezkero akaso berandu nabielako, baina itxason eta ibiltzen direnei entzun da, segurako esperientzia behar du horrek, ze naturarekin bat egiteko modu ezin hobea da, eta hori gainera egur gaineko, egurrez egindako taula baten gainean bada, are hobe beharko du, eta gainera momentu hori zure kamararekin bildu, jaso eta zabaldu nahi baduzu, hortxe dago artelana, iaia bakarrik eginda esan behar nuen, naiz eta artistak meriturik ere izango duen, Paula Odriozola, arratsaldeon. Kaixo. Paula edo Pauloski deitu beharko dizut, ze iaia izen artistikoa ere baduzu hori. Bai, Pauloski da nire izen artistikoa, baina bakoitzak deitzea gura duen moduen. Gura duen moduen, ezta? Izan ere, zure lanak eta sarean topatu nahi dituenak eta ere, Pauloskirekin eta ere izango du horretarako aukera. Ze esan dut, zuzara, fraile eta kozinero esaten da erderaz, zuzara surflaria eta eraberean argazkilaria ere bai, eta horraritzen zara argazkiak eta egiten, betire itxaso inguruan. Ze hori da zure benetako pasioa, itxasoarena? Bai, itxasoa nire benetako pasioa. Berez, surflaria erdi. Surfa egiten duenak surflari bat. Bai, bueno, ez naz surflaria konsideratzen, uste konsideratzen naz gehiago argazkilari modu. Argazkilaria, baina ibiltzen zara uretan.
Bai, uretan beti. Ibiltzen Azken finean da zara? mamiferoa. Mamíferoa. Uretako mamiferoa. Halaxe da, ez da algara denok badalakoak, ez? Zu gainera ibiltzen zara Urrazalean. Eta gaur gurera etortzeko aitzakia, ze Bilboko Surf Film Festivalen ere etortzekoa zinen, baina orduan ere gaixotu, jasendatu zara, ez da? Bai. Baina bertan aurkeztu zenuen Urrazala. Izenburua bera ere deigarria zaigu, ezta? Eta orain irudiak ere ikusiko ditugunez, halaxe ibiltzen zarelako Urrazalaren gainean, eta bertan ura sentitzen du surfean dabienak bere azalean, ez? Hori duk, azken finean, Urazalak titulo hori asko definitzen dau, zeren eta Urazalak ditu bi esanai. Gure azalaren esanaia, uretakoa dela, uretan gabiltzan pertsonok, uretako mamiferoak, eta gero ere bai itsasoko urazal horretan. Eta hori guztien da kamerarekin ere olerkia edo poesia ere egin daitekela. Ze bada oso film poetikoa. Bai, da nire film poetikoena. Horretan nabil eta gura dudana da poesia eta dokumentala lotu. Eta poesia arkatzarekin idatzi beharrean, zuk kamerarekin egiten duzu, hain zuzen ere kamera dalako zure lan tresna, kasu honetan, eta beste lagun bat baduzu kameraz aparte eta da Andrea. Bai, Andrea da nire inspirazioa. Berari esker, Andrea Molinari esker, ezagutu nituen egurrezko taulak, ez dira osoikoak, eta da nire inspirazioa, bai. Eta zer desberdintasun dago egurrezko taula baten gainean surfa egin edo beste ohiko taula baten gainean? Berez, surfaren kontuan, kirola berdina dira. Kirola egiterako momentuan, sentsazioa da berdina. Baina materiala da guztiz ezberdina, hau da ekologikoa, da Paulonia egurra, Paulonia egurrezkoa izan behar da. Atarikoan erakutsi dugu zuhaitza, gu gero horrek ez genuen ezagutzen, baina izena, eta badirudi gaina paradoja dela, baina Paula izenarekin markatuta zentozen, ezta? Paulonia... Bai, destinoa zen. Baina betidanik maite izan ditut material naturalak. Eta harria, egurra, lurra, eta kasualidadez egurronek ditu oso propietate egokiak uretan murgiltzeko. Batez ere resistentea dela eta iragazgaitza. Orduan azken finean erosterakoan izango da pixkat garestiagoa, baina gero bizitza osoa kontutan hartzen badugu merkeagoa izango da. Eta hori dena erakutsi nahi izan zenuen hain zuzen ere, Paulonia izena duen beste dokumentalean. Egin zenuelako, pixkat prozesu hori azaldu nahi zenuelako, zuhaitza zergatik zen berezia, berezitasun horiek nolakoak ziren, eta hortarako gainera, Valentziara jo zenuen, ez? Bai, izan zen nire lehenengo dokumentala, eta momentuz dokumental bakarra, Valentziara jo nintzen, hor segudelako plantazio bat, landaketa nahiko handia, eta ez da, benetan da, material zoragarria, esan maite minutanago. Loreak ere ikusi dugu, bereziak dituela, koloretsuak ez da, eta hor jartzen dutela. Polita, gainera da, FEOBiko sumidero bat. Nolabait, zuhaitzonen ostoak oso handiak direnez, surgatzen dute CO2 kantitate larrala. Beraz, mesede hori ere egiten diote naturari ez, CO2 horrekin eta garbitzen. Zezuk esan duzu, jasangarritasunarena, iaia zure obsesio bat ere badela, lanbidez ere eta ikasketez behintzat zu ere alaxe zarelako, ez, ingenieria kontuetan eta ibilizara, eta bioeraikuntzan eta holakoetan ere ibilizaran, ez da gaur egun marrazketa eta erakusten aritzen zen. Bai, gaur egun, indara ja 5 urtez, irakaslea naizela, arte ederrak eta marrazketa teknikoan, hori da nire ofizioa, baina nire pasioa da uretan egotea kamerarekin, hori da nire pasioa. Eta batek izango, uretan ez alda kamera estropeatzen, ez alda kamera ondatzen, ez? Urarekin waterproof o water resistant eta olakoak jartzen dizkiote etiketak askotan, zure kamarak enoski kamera bereziak dira olakotarako. Bai, batez ere karkasa. Azken finean, kamera izan diteke edozein kamera, baina gero da karkasa, envoltorio hori emoten dio waterproof. Esan dugu, egin duzula laburmetrajea, ez, Urazala, Surf Film Festivalen aurkeztu zenuna eta arrakasta handia izan zenuena, egin duzula dokumentala, baina zu batez ere argazki gintzan aritzen zara, eta bertan ere baduzu ezta, Kantauriko Olatua izeneko marka, eta marka horrenpean egiten dituzu argazkiak. Bai, sortu nuenean ez neukan ideiarik. Sortu nuen, pentsatu gabe, eta orain ira direla 8 urte,
eta, osea, daukat, bihotzekoa, berdina, lehenengo egunekon berdina. Lehen aipatzen nuen bezala, nik uste dut itxasoak baduela zerbait kutsatu egiten zaituztena, eta inguruan badakizu surfzale batzuk ere baitugu, anari hemendik museo handi bat, ana urrutiari eta eskuinak. Bai, laguna ere bai. Bai, horregatik, gure ere falta motatzen dugula hemen, eta museo handi bat. Baina ari entzuna eta ni askotan horregatik liluratu eta txunditutare geratu izan naiz, ez? Ikusita zer daukan nola engantzatzeko, ez? Eta segurazki probatu ez dugunok ezin jakingo dugu sekulan, baina zuk zer horrek surfa berandu xamar deskubritu zenuen, ez? Orain justu ikusi dut biluzik, argazkia biluzik. Dotorea, hori ere? Bueno, zientifikoki demostratu dago urak gure osasuna hobetzen duela. Osea, ez da gauza egia da mistikoa dela, baina ere bai da zientifikoa. Orduan, engantzatzen du oso ondo sentitzen garelako. Uretatik irtetzean da beti izaude plus batekin. Gorputzarentzat ona, eta arimarentzat ere bai, ze hor sortzen duzuen nolabaiteko sarea hondartzan juntatzen zaretenak. Batzutan borrokan ere bai, ez? Olatua zeinek hartuko, jende asko baldin badago, eta olakotan ere zaila izaten delako, baina giro ona normalean. Hori da Red Point, orokorrean komunitate bat dago, polita da, baina bai, egia da, zenbat eta pertsona gehiago daudela hor uretan, eta normala da konfliktuak sortzea. Baina nik uste orokorrean komunitate polita dela. Gero, deigarria egin zaidan beste zerbait, ze irakurri dizut, guk normalean itxasoaren argazkiak eta egiterakoan eta olatuetara jotzen dugu, ez? Itxasoaren indarra, iruditzen zaigulako horrek daukala irudia, horrek daukala ikusgarritasuna. Baina zuzer horrek aipatzen duzu, uraren lasaitasun hori, ez? Ura bare dagoeneko hori ere harrapatu daiteke. Bai, oza, azken finean egia da, ikusgarria dela, olatu erraldoia tutua eta hori ere bai, ikusgarria da eta ere bai maite dut, baina aldi berean testura, baretasuna, isiltasun hori transmititzea, kolorea, beti da ezberdina. Azken ura ez dauka inoiz testura berdina, beti da ezberdina, eta horrek engantzatu egiten du. Eta hori harrapatzeko teknika zein da, Paula? Nik improvisatzea, nire teknika da, egia da, lehenen urtetan, egin dudala, kriston improvisazioa, ni azken finean, ingenieria ikasi nuen. Baina, gero, egia da ondala 2 urtez, pixkat nabilela sakontzen, eta teknika daude, teknikak daude eta bakoitza dauka bere estiloa. Eta gero, parajeak ere lagunduko dugu. Eta badakit parajen artean zu bat bereziki gogokoa duzuna meñakotzekoa. Bai. Ez? Lehenengo olatuak eta ere bertan hartutakoak eta... Bai, Meñakos da oso berezia, magia asko dauka eta ere bai da leku bat nola surflariak asko errespetatzen dute leku hori. Nola bai, Meñakosen dagoen lokalismoa da babesteko. Hau da, lekua babestea, sin más. Ezta, osea, lekua maitatzea eta babestea. Balioko dute zure lanek, zer hori uste dut importantea dela, ezta? Ze askotan ikusten dugu plastikoa, zaborrak eta lakoak ere botatzen ditugula, gehiegitan itsasora, eta zure lanek ere balioko dute hortarako, ezta? Hori paraje hortaz gozatu nahi badugu, gero zaindu ere zaindu beharko dugula, ezta? Bai, eta nik uste ere bai, gu nahi badugu beste leku batzuetara jun, eta sentitzea nolabait irekitasun bat, eta lekuak garbi egotea, guk ere bai hori egin behar dugu gure lekuetan, ez? Irekitasun hori sustatzea, eta nolabait garbi egotea. Bai, eta badaukazu oraindik ere egin ez duzun ametsetako argazki bat edo esan duzula. Hau da falta zaidana, ez dut lortu, edo tokiarengatik, edo unearengatik, edo momentuarengatik, edo... Ni ameslari zoro bat naiz. Bai, osea, dauzkat pila bat amets, pila bat ideia, eta faltatzen zaigana da denbora. Ia da, oindala 6 urte erabaki nuela irakaskuntzan ibiliko nintzela, orduan beti nabil agendan lekutxoak ateratzen amets hauek. Bueno, baina bintzat ametsak izatea ona da, ze gero agenda hortan zer apuntatu badaukazu. Jode, ez dut ikusi nahi nire agenda. Nik uste zurea, baina beteta dau. Nire ere bete xamarra da bilazken aldean, baina seguru. Baina begira, ametsez betetzea agenda ere gauza polita da, ez? Bete beharrez baino, ametsez betetzea. Baina gero ere bai nire gustatzen pila lagunekin egotea, eta ez naiz, itxasoaren zoro bat edo kirolaren zoro bat, osea, nin behar dut zapatuan, Bilboko lagunekin egon, eta bosta sola surfa, ere bai,
behar dut nire bizitzan deskonexio hori. Bai, noski. Eta gainera hortarako balio badu, hobeto. Aipatu behar da gainera Paula, eta lehen aipatu duzu Andrea, ez duzula zuk lagun mina, berezia. Eta uste dut, itsasoan ere emakumeek, ez, zer nolako papera hartu duten, eta gero hariko gara berdintasun kontuetaz, itsasoan ere berdintasuna bazter guztietan behar dugu, noski. Baina zuk horren gaineko lan bat ere egin zenuen, ez da, Las Chicas de la Ola izenekoa. Bai, Las Chicas de las Olas izan zen, uste nire bigarren bideoa. Eta, bueno, emakumea, printzipioz ez nuen nahi pelikula feminista bat sortzea, bizik da emakumeanaz, eta, naturaltasunez sortzen ditut emakumeen filmak. Eta egia da, asko aldatu dela panorama, eta oraindik gauzak faltatzen direla. Begira, orain dela gitxi Garazi Sánchezek atera du reels bat, emakume batzuei elkarrizketak eginez, eta reels horretan Ana Urrutiak komentatzen zuen. Lortu direzen gauzak batera lortu egin dira. Eta kontu horretan nahi dut indarra jarri, bateratasunarekin lortzen direla gauzak. Bai, eta segurazki gainera berdintasun kontutan azken aldian azpimarra jartzen ari gara mugimendu feministaren barruan ere zer nolako korronteak dauden eta zer nolako taldeak dauden eta badirudi baten bat poztu ere pozten dela feministak banatuta ikusteak. Eta tira, uste dut deiona dela batasunerako batasuna, bai. Deia, bai, batasunarekin lortzen dira gauzak, ez da. Beraz, borroka horretan segitzeko prest, ametxeak gauzatzeko prest, eta ametxi hoien artean balda labur metrajetik luze metrajerako saltoa egitearena. Justo aurten. Aurten egingo dut ja... Lehenengo luzea? Bai, egingo dut. Agenda horretan, zirrikiturik eta tokirik topatzen baduzu? Egia da, nire pasioa danez, nolabait nik bilatu dezakedala lekutxoak egiteko ni nahi ditudan lanak, ez? Nolabait da hobi bat, hobi erdi lana ez dakitze da, baina, hemen txenago ez dakit. Eta hori da importantena. Egin nahi duana da, zentzuzko lanak, hau da, nolabaiteko mezu bat izango dutenak. Ez dut ez ere izango. Ez dut aurreratuko. Estreinatzen duzunean gonbidatuko zaitugu berriz, eta ekarriko zaitugu hartaz hitz egitera. Gaur bintzat zure lana ezagutu nahi izan genuen, eta gehiago sakondu nahi duenak ere aukera izango duela, saretan edo, interneten edo, aipatu dugun bezala, Pauloski bezala, edo Kantauriko olatua bezala, bertan izango duela zure lanen berri. Eta animatzen zaren, surfa egitera? Surfa egitera, edo... Nik balda xamarra naiz, eskertzen dizut alegina. Edo snorkel. Snorkel, baina gero hor kortxeroak eta surferoak eta... body surf ere, body surf. Bueno, negoziatuko dugu. Paula, eskerrik asko estimatuta eta eutxi horri, Zuri. Segi horretan. Eta guk ikusten duzuen Paularen lanak, badira etorkizuneko lanak, seguru gaudelako etorkizun handia izango duela Paulak, baina iraganari begiratu behar diogu. 80ko hamarkadan non zeundeten, badakizuean bolo-bolo ibili zirela mugimendu kultural asko, eta hoien berri biltzen du hain zuzen ere San Telmon zabaldu duten erakusketak. Hortxe duzu.
Hortxe, zuri beltzean edo ikusiko zen dituzten, sepia kolorean argazki horiek, ez pentsa bistagaizki duzuenik edo akaso bai, ze uste edo behar baino miope gehiago dago munduan, eta miopia horiek konpontzeko aukera bat da okulistarenera joatea. Okulistak behar bada, bai, konponduko dizue begia, baina zuen ikusmira, zuen ikusmoldea hori ez du okulistak aldatuko, eta horretarako izango duzue datorren astean Donostiara joatea, ezta? Arkaitz Zukuntza, arratsaldeon. Eta puntutik zatoz, zuek antolatzen duzue urtero, Nortasuna sarean izeneko ekimena, eta aurten horixe, berdintasuna jomugan jarrita. Hori da, aurtengoa 8. edizioa da jada, beti saiatzen gara gure alorrean, komunikazioan, teknologian eta dagoen gairen bat hartu eta hori ondo jorratzen. Eta aurtengoan hori da, komunikazio parekidea izan da jomuga, azken finean, betaurreko moreak ditugulakoan bizi gara, baina askotan ondo graduatuta ditugu. Edo kristaligabekoak, ze hori ere bada ez, itxurak eritarako bai jarri, pasta moredun betaurrekoak, baina gero hori da, eta nik uste dut, gaina, bakoitzak bere alorretik, edo bere lekutik, gauza batzuk bai ikusten dituela ala moduz, baina gian beste batzuk ez ditugu ikusten, eta azken finean, ezkigu urte desente, modu batetako komunikazioa ikusten eta jasaten eta jasotzen, eta horrek egiten du horren ikusgaitza askotan, gaur egun ikusten ditugun gauza asko. Etzi izango da itzordua, asteazkenez, orain aipatuko dugu, baina mai inguruan ere, makina bat lagun bilduko dituzue, beste Maider Galardi, Maider, ongi? Ondo, eskerrik asko etortzeagatik, ze zuzero horri ere, kazetari eta ikerlari, gainera kontu feministetan espezializatuta, oraindik ere espezializazio horren premian gaudelako. Bai, gaude, ni neroni ere, beti behar da okulistaren gana jun eta diotriak are gehiago graduatu nik uste etengabeko ikasketa bat. Kritika egiteko autokritikatik abiatu behar dela. Erabat, bai. Beldurra diogu, beldurra. Bakarren batek koloreak ateratzen dizkigunean gaizki, baina gero ja norberak gainera aitortzeak ere... Bai, nik esatet askotan ere beldurra diogulako gure toki privilegiatu horri uko egiteko. Eta autokritika egiten dezunean edo bestera batera begiratzen dezunen mundua, zu zer horri ere nundik ari zean kontatzen edo ze begira daukazun ere hauzitan jartzen dezunean, beldurra ematen diogu. Bai, erderaz esaten da, ez da, no hay peor ciego que el que no quiere ver, eta ikusi nahi ez duenak, arek miopia noski izango duela, eta halako meni gainera, bestelakoak ikusten baditu, ez, berbada bere burua larri ikusiko duela. Esan dugu, Arkaitz, Nortasuna sarean, ez, jardunaldi hauek badirelako bideratuta nolabait ere, kontuetan, sare kontuetan aritzen diren lankide, enpresa eta erakundei, ez? Bai, hori da, guk sortu genuen batez ere gure zero mota, izaten dela normalean ardura duena sareak, negozio edo enpresa baten sareak eramateko ardura duen horrentzat biratu genuen hasiera batean Nortasuna sarean jardunaldia, baina egia da ere urtero gai bat aukeratzen dugunez, gai horren inguruan interesa duen edo horrentzat ere zabalik dagoela jardunaldia, ezta? Baina bai, batez ere agian komunikatzea tokatzen zaigun ontzat interesgarria izan daiteke, ez? Badaukagu ardura garrantzitsu bat askotan, ez? Edo zein irudi, bideo, testu jartzen dugunean, nolabait nolako komunikazioa helarazten dugun horretan. Izango da, beraz, rezeptibidadea duen jendea, hori aurrikusten da, ez da, alegia kontrakotasunik eta duenik ez dugu uste, bertaratuko denik, berba da bai, komenigarria ere gerturatuko balira, ez? Baina lehendik ere, olako kezka bat edo badutenak, esan duzu, 8. urtea da, aurten egiten duzuena, eta beste urte batzutan ere gai desberdinak, baina beti ere, hori ez, mundu hobeago bat egingo duten eta komunikazio hobeago bat egingo duten hainbat esparrutako gaiak landu izan dituzu. Bai, hori da, gure helburu ere bada gai hauek euskeraz jorratzea, ez da erresa izaten, euskeraz jorratzea horrelako gaiak, modu doako batean, irekian, eta bai, gaiak anitzak izan dira beti, markagintza, influencer marketinga, denetarik eduki dugu salmenta, online salmenta, gaiak ezberdinak dira, eta beti ere saiatzen gera, agian fokoa jartzen guk gure egunerokotasunean ikusten dugun garrantzia ematen diogun horri edo. Askotan komunikazio aditu batek ez du zertan komunikazio parekide ikuspegi hori ondo landuta eduki behar, eta agian izan daiteke aitzaki eta guretzat garrantzitsua da, eta puntu bezala ere ez gera adituak, honetan arituak gera eta gustatzen zaigu gai bakoitzean
adituago diren hoiekin edo ikastea, saretzea eta sarea egitea. Askotan azkarra dana da, badakienak nori galdetu, zuek badakizue nori galdetu, Maiderri tartean, baina Maider ez da bakarrik egongo, bestela ardura honditxoa izango ditzateke zuretzat, ikusiko duguna da espotean iruditzen bazaizue zer nolako maikideak izango dituz. Adituen gana jotzerakoan nora begiratzen dugun, nor dagoen iritzia ematen, nolakoak diren tertulietako eremuak. Naturaltasunez, bereizketarik egin gabe, emakume eta gizonezkoen kirola kontatu alizate. Eta teknologia etikoak eta parekideak sortzea da gure asmoa. Miopia orokorrik nabarmenena uste dudela ikuspegi kritiko falta. Zizatea kontziente daukagun botereaz. Denek behar ditugu eta aurreko moreak. Hala ere, batzuk ez dute uste behar dutenik. Batzuk ez dira eroso sentitzen jasten dituztenean. Lehendik datorzkigun ohiturak, joerak eta aurreiritziak aldatzea hain da zaila ikusi ere ez ditugula egiten. Eta hortxe zizkamizka gixan, zuek ere lerroburu batzuk eman dituzue, Maider, zuk zer horrek apuntatu duzu guri ere komunikabide gisa, eta gainera komunikabide publiko gisa ere badagokigun bat, eta azkenean da, ez, adituak, tertuliak ideak, eta gogoan dut, orain dela ez asko ere, egunkarietan ere, tertuliak ideak normalean izaten diren emakume talde batek ere alakoxe idatzi bat ere atera zuela, esan ez, batetik, emakume gehiago behar zirela, eta emakumeak geneuzkanean ere, emakume horiei ze paper egokitzen zitzaien, ez? Bai, eta niri ez zaitokatu agian olako ezakite hainera bide handi baten iritzi emaile egotea, baina bai eduki ditut beste esperientzia batzuk, egon naiz ezakite bertso txapelketari buruzko iritzi bideoak egiten, edo Hamaika telebistan tertuliak ide gisa, eta eskatu zidatenen sinatzeko, eta irakurri nunean manifestua, edo iraultzea denean testua. Nahi ala ez nahi bai ikusten zea olako tokietan, ez? Ikuste duzu zure iritzia igual ez dela hainaintzat hartzen beste batzuenaren moduan, iritzia eman nahi dezunean askoz ere ezakite sendoago edo irmoago edo lekua handiagoa egin behar dezula gizonezkoek baino esate baterako hitz hartzeko. Zuk zure burua ere askoz gehiago jartzen dezula zalantzan gai bati buruz galdetzen dizutenean. Azkenen tertuliak kide direnek ez badakite pixka todologo direla edo denetarik jakin behar dutela eta seguraski guk izan dugun hezkuntza prozesuagatik eta baita ere sexu genero sistemaren ondoriozko rol eta estereotipo banaketagatik askoz gehiago kostatzen zaigu irmotasunez, nik hau horrela uste dut, edo hau horrela da, edo ezakitzen bat ordu pasako dituzu pentsatzen, gidoian datorkizun horri, nola erantzungo diozun, diferentziak badaude argi eta garbi, ez bakarrik hortan, baizik eta testuan aipatzen bezala, zuk ze itxura eman behar dezun, eta gizonezko batek ze itxura eman behar duen, gazte izateak ze pixu duen, gauza hori guztia. Horregia da, batetik proportzio hortan, gizon emakume proportzio hortan, ez eta saiatu emakume gehiago izaten, egia da ere zailtasunak izaten direla, batetik kontziliazioaren kontuarekin, ez? Gizon gutxik aitzakia jartzen dutelako, ez etxean antolatzeko eta zailtasunak dauzkat, emakumen aldetik, tamalez, alakoak gehiago jentzu behar izaten dira hortan baino. Bai, eta baina nik ezakitzen bateraino den, gu ez gaudela aldunduta edo espazioak ere ez direla erosoak egoteko, izan ere guk Berria FM podcastean esate baterako 3 urteko ibilbidea eduki dugu lehenengo Berria FM hortan, 53 atal egin ditut eta horietatik gizon zis bakarra elkarrizketatu dut eta 40 atal, 40 gai diferente eta bakoitzean 40 aditu baino gehiago guztira orduan. Eta nire zaita inbeste kostatu, orduan ezaki... Aipatu behar nizuna da, zuzen ere, gero jabetzen garela ere askotan, emakumeak batzutan bere gaiaz edo hitz egitera datu zenean, eta bere gaia diot kako txartean, ni espezialista naiz biomedikuntzan, eta hori mediokuntzaz hitz egitera joango naiz, orain. Ez dut nik zertan erakutsi beharrik denetik dakidanik, ez? Gizonkeri hortan, ez? Gizonak denetik dakigu eta inork baino gehiago eta emakumeek behar bada aspirazio hori ere ez dute eta horregatik tertulien eta eredua bera ere behar bada eztabaidan jarri beharko genuke, ez? Nola dauzkagun planteatuta eta horrek eraberean ez ote duen mugatzen emakumeen parte hartzea beraz. Bai, nik uste ereduei buelta bat eman behar zaiela eta baita ere gizarteak
lehen esan detena ez, batzutan pentsa dezakegu alduntze edo guk gure burua horrez ikustearen ondorio dela, baina aldi beren ere bada sistemak eragiten digun zerbait ez, zergatik ni ateratze bat eman naiz bertso txapelketari buruz iritzia ematen, eta hemendikan hilabete batzuetara, ezakit hauteskunde kanpainari errepaso feminista bat ematen, eta ja nere burua zalantzan jarriko nuke, ostra. Baina ez ala naiz gehiegi ezakit esponitzen, edo jendea pentsatuko dunetaz aspertuko dela, eta ni eske ikuste ditut gizon berdinak gai diferentei buruz iritzia ematen, ez? Orduan esate, hemen deskonpensazio bat dago. Eta gero eskatzen dizuegu emakumei beti gainera jantzi berdinetik aritzea, emakumeren jantzitik, ez? Eta emakume feministaren jantzitik, ez? Besteek aldatu dezakete, baina zuek beti behar duzue, gaia kontrolatu, gai horren ikuspuntu feminista eman, eta gainera konponbidea ere, bai. Eta gainera, beti ez guzten askotariko gaiei buruz iritzia ematea, ez? Indarkeria matxistari buruz hitz egiteko, edo orain ez da ez legeari buruz hitz egiteko bai deituko zaigu, baina adibidez... Ekonomia arazoetaz eta holakotaz aritzeko, horiek da jende serioarentzat. Bai, eta joni adibidez, orain dela gutxi publikatu zen Pikara magazinentzat idatzi nuen reportaje bat egunkariaren itxierari buruz, eta netzat erronka bat izan zen horri buelta feminista bat ematea, ez? Hau da, edozein gai edo ez gure gaia den edo ez gai feminista bat, espreski feminista ez den gai bati buruz horrela begiratzea. Eta kontuatu nintzen, posible dela, zein elkarrizketatzen duzun importantea da, zein narratiba jartzen dituzun mai gainen importantea da, ezakite Siria, Kurdistan eta Turkian egondan lurrikarari buruz ere begirada feministatik eldakiokegu ez, ezakit igual beste historia batzuk jasotzen, begirada beste toki batzuetan... Eta horren adibide da, zuzer horri, sudergintza kooperatiban parte hartzen duzula, ez? Hor nolabait ere gatazken eta ikuspuntu feminista lantzen duzue, zuzer horri ere tesia horren gainean prestatzen ari zara, ez da? Nolabaiteko bortizkeria poliziala eta jasan dutenak, eta hor emakumeek bereziki egindako lana esan behar nuen, edo jasandakoa, bietatik izango zuelako, egoera makurragoa, baina berean hortik ere nola atera eta... Bai, zehazki orain ikertzen ari naizena tesian, eta EH-un ari naiz esango dugu orain lanean, da Euskal Gatazkan implikatuta egon ez diren emakumeak, baina haien senideak nolabait erdigunean eduki dituztelako, gatazkaren ondorioa jasan dituzten emakumeak, bai ze indarkeria mota bizi izan duten, baina baita ere egoerari nola egin dioten aurre. Eta iruditzen zait, precisamente ere, begirada feminista txertatzea gatazken kontuari badela, ez bakarri begiratzea lehen lerro horri, baizik eta kasu honetan ez, Euskal gizartean nolako eragina edukidun askotariko indarkeria politikoak. Eta hor, ez alde bateko eta ez bestekoek kontuan hartzen ez dituzten gorputz askok sufritu dutela eta egoerari aurre egin diotela ikusten dugu. Errelatoa ere egitzen ari garen honetan, historian ikusezin izan direnak errelatoan bintzat ikusgarri edo ikusgai izan daitezen. Hori da nik esaten dutena, errelatoa oinain importantea da, eta inbeste burrukan gabiltza bat ala beste zeinek irabaziko, zen narratibak irabaziko, eta berriz ere ari gera, beste emakumeak kanpoan uzten. Bai, eta esperru desberdinetan, ez da? Zeharkaitz bildu dituzue mai ingurura ere alor desberdinetakoak, bat lankidea ere badugu, Arritxu Iribar, eta esaterako, Arritxuk berak ere bidea urratu zuen, lehenengo emakumetakoa izan zelako, kiroletan, eta gaur egun ja naturaltasunez, orain dela gutxira arte bakarra zan, zorionez, gehiago badaude, oraindik ere proportzioaneko desorrekatua dago, baina kirolaz ere hitz egingo du adibidez, ez, Arritxuk? Hori da, mai inguruan, hori da, lehenbiziko zatian bi hizlari edukiko ditugu, Maider horietako bat, eta bigarrenga Asunta Aierdi izango da, Sorgin Lore elkartean berdintasun aholkularia dena, eta gero mai inguruan bai saiatzen garela pixka bat esperientzia ezberdinak ikutzen edo ikusten, ez? Eta kasu honetan hori da, edukiko dugu Arritxu eta pixka bat interesgarria iruditzen zitzaigun kirol kazetari gisa, ez, emakumearen papera, eta kirola bada ere mundu bat, non emakumearen papera gaur egun ere egunkari bat irekita gutxitan ikusten den emakume kirolaria bertan edo telebistan ere, eta, iruditzen zitzaigun adibide oso polita ikusteko zer nola aldatu den urteetan zehar, okerrez banago Arritxuk 35 urte inguru ditu kazetaritzan, eta badoka ikuspegi hori.
Hortaz gain ere teknologian ere murgilduko gara, hau da, badaukagu Josu Azpiriaren karpena, bera orain PL teknologiaken ari da, teknologiak ze ikuspegi, nolabait ikuspegi hori, genero ikuspegia nola txertatu, ez? Eta aipatzen aritu garen aleno, ez? Adimen artifizialeko tresnak emakumeak dira hitz egiten, eta guri mesede egiten, eta guri dena errex jartzen, beraien amabilidade horretatik, eta askotan ez gara konturatzen, eta esaten dugu eta zergatik ez gizonezko bat, ez? Eta hortaz gain, ez? Itzulpen automatikoetan. Eta ez gara konturatzen ere, haien atzean, historian zehar, tramankloiek asmatutakoetan, emakumeak ere egon badaudela, Ana Galarraga hemen kolaboratzaile izaten dugu, eta arek ere hori azpimarratzen du, ezta? Askotan ez garela jabetzen, Nobel saria halako gizonari ematen diotela, baina haren taldean behar bada, 10 edo 12 emakume izan dituela, eta haiek aipamenik ere ez dutela merezi izaten. Holaxe. Eta itzulpen horietan, itzulpen automatikoetan gaur egun ere zenbateko joera dagoen, segun eta ze profesio automatikoki gizonezkoei helarazteko, ez? Horrelako gaiak aipatuko ditugu, eta nola ari garen lanean, esan nik uste esparru bakoitzean lan bat egiten ari da, eta nolabait aitzaki bat da jardunaldi hau ere, hori pixka bat ikustarazteko ere bai, eta denok pixka bat ere kontzientzia hori hartu, eta hortan jarduteko bai. Ikuspegi kritikoa falta zaigula, Maider. Bai. Ez dakit, jardunaldietan konponbiderik emango duzuen Coca-Colaren formularik ez da izango, baina zer pentsa ematea ere bada, ez, aurrera egiteko modu bat. Asmoa hori da, hau Jokin Azpiazuk esaten du, ezin egona edo inkomodidadea badela eraldatzeko motorra, ez? Eta, jardunaldi honetan jendea inkomodatzea lortze baldin badegu ere, gaizki ez. Bai, eta batzutan nolakoek ere balio dutela ispilu baten gixakoan, ez? Ze entzuten ari zaren hori behar bada gero zure burari egiten diozu. Nik ere igual, hor nik ere, ez nintzake ni horre oso guapo aterako, ez? Eta orduan, ispilu horrek behintzat balio dezala, aurriritziak ere batzutan zein barneratuta dauzkagun, jabetzeko. Jakina, eta ez bakarrik begirada feministak eskatzen du ere begirada antiarrazista bat eukitzea, begirada intersekzional bat eukitzea, ezakit gure mendebaldeko betaurreko hauek ere ezakit posible ditugune aparkatu betiko, baina jakin posible diala kendu eta beste mundu batzuk edo eta beste mundu ikuskera batzuk existitzen diala jakin, ez? Orduan kritikoa jakina izan behar dugu sistemarekin eta gu geure buruarekin ere, ez? Hori, ezagin ni saiatuko naiz bintzat hortan ale hori kartzen. Eta jarriko du, Arkaitz, bestela etzen duten deituko, zer esango duzu batzuk, fitxatu baduzu zerbaitegatik izango dela, ez? Eta hemen ere garbi geratu da, baietz, hori lortuko duzula, Maider. Itzordua gogoratuko dugu. Etzi, tokia, ordua, Martxoak 22, Santelmo Museoa Donostian, eta ordua da 6:30-etatik 8:30-etara. Animatzen zaituztegu bertaratzea, azken finean baita ere bai dela hitzaki bat elkartzeko, euskal komunitate bat, lasai ere hitz egiteko, entzun eta aberatsa da ere aniztasun hori, ez? Nolabait bakoitzak bere ekarpena eta egiteko gune bat eukitzea. Eta, izena emateko lekuan nortasunasarean.eus webgunea da, bertan izena emate baldin badute, sarbide zuzena edukiko dute. Adi ongo gara, handik ateratzen diren ondorioak edo behintzatan egiten diren gogoetak ere seguru interesgarriak izango direlako. Gaur hemen aurrerapena egin izana ere eskertzen dizuegu, Arkaitz Zukuntza eta Maider Galardi estimatuta dago. Eta zuei bihar ere, ohiko orduan itzuliko garela, saiatuko gara gure betaurreko moreak jartzen eta aldugula gainera kristaldunak izan daitezela, ze miopia bestelako badugu, baina holakorik ez dugu behar. Bihar arte, txintxe bili, izan.